ongi etorriak Txoriene sasoi honean programara. Arratsaldeon. Arratsaldeon Jaiona eta arratsaldeon guztioi. Ondo, gogotsu. Kategorin eta hau ikusitxe aurrean gozetuta baita ere. Bueno, ordu hontan gozetuta eta laustra. Bat baino gehiago esan du, pinta ona, gaurkoak pinta ona. Bueno, bai, zergatik, zer dauke pastak mundu guztiri gustatzen zaiola, ez? Mundu mailan, gustoko honetako jaki badela. Agian izan liteke oinarrizko jaki hau molda erraza delako, prestatu diteke merke, erraz, sotil, landuta, hori izan deu, ustet, baina, alare, pasta mota asko daude eta gaur kozinatuko ditunak die kontxiglioniren onako bertsio txiki edo, kumea esan dezakegu. Kontxiglionik haundik die, olakoak die, baina tamaina XXL esaten dena, eta hauek die kontxiglie. Hauek aurkitu dituela, eskuragarrinak hauek daude merkatu. Besteak nola iten da jateko? Hori, inoiz, nik ikuste ditu pasta batzuk da... Edo, txukuni nahi baldin badezu labana eta... Bai, ikuste ikustu batzu eta tamaina hortakok labana neita nahi ez. Asmoa hori da, kontxigliak prestatzea eta esango duzu. Besterik gabe, baina gure erronka izango da hauek egositakoan barrua hau betetzea honako oiasko edo indioiar aragikin, saltza berezi bat ingo diogu, bai ziazerbakin, bai saldakin, bai esnegainakin eta bai gazta hauekin, bai mozzarella eta bai rikota gaztakin, eta erronka nagusio izango da, hauek betetzea eta erreteiun txukun jartzea, oinarrin tomate saltzakin. Orduan, badaukegu lana, badaukegu erronka, eta guzti honekin batera lolire gurekin izango da. Gogoratu gure baratzezaina dela, kolaboratzaia ere bai, eta beti izaten dituela ekarpenak gaurkoan bonsaiaren ingurukoak. Beraz? Nire inguruan itzengo. Txikitxoak. Uste nun urte luzetako bizitzako... Baina bonsaien bizitzen nuke nahiko nik urte askotako, ez? Azkenean bonsaia, bonsaien inguruen dakidana da, bonsai bat izateko, sufriara zin bar zaiola zueiz bati, azkenean lur gutxi, ur gutxi, eta aukeran luze holan ez. Inakin altura euki bat laro gehi eta talentzia hori. Aukeran bai. Aukera bat, hori gure esku baleo, ez da? Baina ez da honez, gure esku dagoen hau prestatzea da, eta hoxingo du. Prozedura azkar baten azaltzeko. Hasiko gea tomate saltza egiten. Hortarako zer dauzkegun hemen barazki batzuk. Bai porrue, bai tipuleta, bai azenarioa eta bai baratxurie. Apioa ere bai zakit esan deten. Orden hontan botako du. Lehenengo olioa berotzen jarriko du. Gero baratxurie, gero tipule. Gero porrue, gero apioa eta azkenik azenarioa. Guzti hau berregosten denean botako diogu tomate saltza birrindu bat, naturala, tomate konzentratua, honek emango dio, bai kolorea, bai zapore, sendoa, guzti hori, eta pixkat azidotasun hori jeisteko guk ziropa botako diogu. Naiz eta azenarioak ere emango dio, gozotasun puntu hori. Jarraian ze ingo deu, 90 minutu zemen plu iten daun bitarten, barru betea. Hortarako dauzkegu tipulatxak, ni tipulatzen maite minduan naizelako, baina zuek nahi baduzu tipula normalakin, tipula normala erabili, horretarako bat eta erdi baldin eta ze tamainatakoa duen. Guk hemen 6 tipulatx ditu. Hauek erregosten jarriko ditu oliotan. Jarraian botako du aragiak, zuek nahi duzuena, txerrikie, txekorra edo bestela indioiarra, pixkat gantzan eta saiesteko edo jaisteko. Behin, hau itxen hasten denen eta horko ura hori askatzen duenen botako diogu ardo zuri bat. Gatzean ere ondu izango du. Ziazerbak edo espinakak txikituko ditu julianan eta erantzingo dizkiogu. Pare bat buelta eman eta hemen daukegu oia salda potente bat. Honen erdi 1 mililitro edo botako dizkiogu eta esne gaina botako dio eta guzti hau utziko du murrizten. Boloin esantzeko, baina tomatea beharrean esne gainekin, itxura horren daura. Barrukoa zuri joango da eta tomatea oinarrin joango da. Hau, hemen murrizten den bitartean, egosiko ditu gure kontxigliea, kasu hontan zigor izango da horren arduraduna. Eta, behin, hemen zartagikoa inda da honen, gehituko dizkiogu bai rikota honako gazta fresko bat, esaten dena, gazta freskoa nola ditu? Gaztamera rikota, azkenean berdina da. Antzeko parezido, esaten dena. Eta mozzarella mamurtuta. Gero, erronka izango da hori.
Bai, honek Asia eta ez, baduka, Txina eta Italian arteko zerbait, Italia pasta eroliko, baina gero txinatarralen lana izango, lana horre betetzen nahi. Poliki, pazientziakin, baina, bueno. Egie da pasta beti aziten dela, eta kasu honetan honek behar ditu 8tik 10 minutura edo egosteko. Guk 2 minutu gutxigo emango dizkigu. Aldente izango litzekenan, baino 2 minutu gutxigo, 5-6 edo eukiko ditu, eta utziko du nahiko trinko. Hemen labean, berotzen daukegu, 200 gradutan goitik eta behitik, eta hor bukatuko delako itez. Ordun asmoa da, denak, goruntz begira, txaka-txaka, ladrilu bariran, olako pareta bat itxa, baino horizontalen. Hau inda daukegunen, parmesano gazta botako diogu, albaka pixkat eta labera gratinatzea, eta gero gozatzea. Orduan, hemen, lehenengo pausua eta garrantzitsuena. Nola ez? Urzante, Nafarroako olibekin egiten den kupaxa da. Hau da, Nafarroako oliben kombinaketa horren emaitza da, dotorea eta guztiz berezia. Honela, zapore eta usain gorenak kalitatezkoak eta orekatuak ditu, ogi txigortuaren gainean gordin jateko benetan apartekoa. Hoxo azaldu dut nik hor. Benetan? Bai? Bueno, ikusten duzue, guk badakigu, eta zuek ere jakin dezazuen kalitatea bilatzeko garaian, hor jo, Urzante aukeratu. 0 kilometro baina. Bikain. Gran selekzion. Gontzaiek ez bezala, txiki, pekina selekzion. Kupasa izango zen jaionea, matz ezberdina ardo batean erabiltzen moduan, ez? Garnatxa eta malbasia eta... Kombinaketa hau da, oliba ezberdinak, hauek batzea, baldin eta zein zapore nahi den, eta horiek zanpatu, eta hortik lortzen den zuku hori. Esan dagoa. Boitxu, gaur pasta kontua dauzkego, baina nahi eta nahi ez, pastari beti bota behar diguna da, oliba olio on bat. Eta pasta, lehen esan dugula, lehen esan dugula, agian munduko jaki preziatuena da, baina ja bat da. Ni zalantzari gabe. Uste dut ez. Bera arroza, aragia eta zien, baina ja guztioiek atzean utzi ditu. Eta orain pasta da munduan, holako ikerketa, indute galdeketa bat, eta gehien jaten den produktua. Eta, lehen esan duzuna, prestatzeko erreza, gero gordetzeko erreza, ez? Ezkenean pastak, kaduzidadea luzea izaten duela, asko irauten digu, eta, azeinek ez dauka beti, armairuan, holako pasta edozein, espagetiak, makarroiak, fideoak, fideu baiteko fideoak, eta ze gaina, zenbat barietate, guk hemen 3-4 ezautzea ditugu, baina 500 edo 600-etik gora daude. Zenbat pentsa, zenbat dauden. Nik uste urte luzetan 2 edo 3-4 barietate ibili diela, baina gaur egun saltokitan... Egia da, ikuste dituzu. Eta gaina, ez dala, beraiek esate dute, guretzako, baina dana pasta da. Ez, beraiek ez dute, segun ze errezeta prestatu behar duzun, kasu hontan nahi eta nahi ez, behar ditugu lan ez, biltzeko ero zerbait izango zen pasta bat beharko genuke ez, badaude baita saltzen dituzte, ez dituzu ikusi holan, makarroi lodi batzu moduan erdi kaneloia moduko adiena, holako batean errezeta guingo, ez? Osan, izan betegarri moduan, sartu halko zan, ez? Baina, hortarako igual mauka batekin. Bai, mauka batekin. Ez dela, hemen, lana baldin badaukegu eta erronka baldin badaukegu, olako kaneloi batzu betetzeko goiarakinen, ikuste teknikak ere erreixaldea edo jo behar diela, Bai. Baina hori da, pastak azkenean, momentu batean etxera heltzen zara, ez dakizu, astebukaera, egun pasaun zarortik, eta ze prestatuko dut? Askar, 8-10 minutuan, ze denbora gaur egun ja, ahertzen zaizkidugu beti, ondo jarri ja paketean, zenba denbora behar dugun. Eta hartu, 8 minutuan egosi, tomate saltza ere nik uste dut etxe guztietan izaten dugula, eta hori klasiko handi bat izango zen, baina gure etxean pila gustatzen zaigu, salteatuta, urdai azpiko pixkatekin, berakatzakin da persillakin. Besterik gabe? Besterik gabe, oliba olion bat, nik iten dute egosi, eta horrekin salteatu, eta gero umeek, gero nahi duenak, tomatea nahi badu botan norbaitek, mailan botatzen dira. Guk salteatu egiten ditu, eta hori zan jaki preziatu eta hemendik musua bialtzea, gaina, atzo hitzein nuen berakin, Suatzako lagunek, Suatza uharteko lagunei,
eta koldokin zuzendaria honi zen, da berai makarroiak egoten zenean, pasta egoten zenean, han guri lankidentzako, monitoreak eta begiraleak eta egoten zenenako, inbertzen, pasta, urdai azpikoekin, berakatzakin eta persiakin. Eta pipermin punta batek. Buah. Bai. Ona, oso ona. Kombinaziona. Oliba olio on batea zera bildezken. Eta, bueno, pasta egia esan, hoxe, freskoan jan aldugu, lehorrean jan aldugu, freskoan saltzen dute, eta, bueno, hor, egia esan, kiloka eta kiloka produzitzen danez, munduan, hainbat tokitan, lehen jakia da, eta, bueno, Ego Ameriketan oso presiatuak, egin bat, italiarrak eraman zutelako, emertzigarren mendean eraman zutelako gara, eta erabil erraza dalako. Ez du behar ezer gordetzeko gainera, ez? Eta merkea, nik uste eta horrek merkea, batez ere merkea. Etxe guzitara iristeko edo izan dela gakotako bat edo giltzarritako bat, ez? Legunean jaione batek lagun batek, ez da izu hemen txorien ja, bueno, 2 aldiz egin dugu pasta, ez? Eta arrabolarekin, eta oso polita da. Freskoa, esan nahi zenuke? Pasta freskoa, hori da, ez? Eta jendeak galdetu dit, zigor, merezi du pasta freskoa etxian egitea? Bueno, sukaldeak gustatzen bazaizu eta egia esan, errez, bueno, polita da eta hori, baina pastak daukan presiorako. Osa, presioagatik, gaur egun goi mailako, zuk esan duzu, ez? Hainbat saltokitan eta ikusten dira pasta ezberdinak eta kalidadekoak, goi mailakoak. Bai, kasuntan lehorra, baina freskoa... Bai, freskoa bai. Baina freskoa ere saltzen dute. Bai, baina bueno. Baina nahi duzan, lehorra garestira joan da ere, Bai. Kilo erdik zenbat, 3-4 euro. Bai. Arritzekoa dena da hor, pastan mundu hori zenbateraino zabaldu den gari irinetik gaur egun ikusi dezakegu ilar irinekin indakoa. Bilistan irinakoa. Zabala da eta kolore guztitako pasta ikusi daiteke. Bai. Eta hor bada, merkatu bat bazegoen hor glutenan, ze azkenean pasta, zuk esan, denei gustatzen zaigu txisteo bada hor, ez? Estral lurtar bat zure etxea etortzen bada, zer ingo zen nuke? Kroketak, mundu guztiei gustatzen zaigu, ez? Kasu honetan izango zen, pasta. Zer ingo zen nuke pasta, ze pasta bai dala gauza bat, ia mundu guztiei gustatzen zaiona, ez? Eta gaina, gehien bat, oso tipikoa da umei, ez? Umeekik pasta zenbat gustatzen zaien. Eta zenbat ume, glutenakin arazoa euskatena eta pasta ezin emona, hor badago gaur egun merkatu zabalo bat, zein gluten gabe ere, pasta pila bat daude. Goi mailakoa, kalidadeko eta oso goxuak. Ni hemen galdera bat luzatuko nuke pastakin. Zuek gauetan pasta jateko itxure daukezuet, bai ez? Zer nolako itxurek dauzkegu orokorren gure elikaduran eta gure dietan? Bazkaltzeko gordetzen den jaki bada, asteburutarako, pixuki den, honako ikasleen pixuetan ohikotako bada, baina zer, eguardin, gauen, nola funtzionatzen duzu, idatzi, txorienea bildua itb.eusera, eta ea. Eta gero beste bat, lehengo moduan, ero guarnizio moduan, hemen guarnizio moduan ez daukago iturei jateko. Eta, baina gutxi ikusten da, eta gero badaude, kuskusa eta erabiltzen da moduan, saltza kontuetan eta, aragia eta saltzan da, oiaskoa saltzan ero, pasta ere oso ondo geratzen da olakoetan, ez? Horbe jokatzen du tamainarekin, ez? Tamaina ezberdinak eta badaude txikiagoak ero, eta espagiti batzuk, aragiarekin oso ondo geratzen dira. Baina, neurrian, puntu bat, eta hemen egia da, lehengo moduan, eta ero klasiko handi bat, jaione. Txoixoakin, eta arrautza egoziakin. Bai? Hori ez da, zebat, di daukat lagun bat, betxo. Abeja, hau zure errezeta da, parkatu giazu hemen botatzen dudalako. Ura jartzen du egosten. Bai. Ura irakiten hasten danean, arrautza sartzen ditu bertan. Arrautzak egoz, zeituan pasta botatzen du. Orduan, arrautzak 10 minutu behar dute, pasta 8-9 minutu bero, pum. Hori hartu dana iragazten du, eta gero, arrautza zuritzen ditu, botate ditu, eta gero botatzen di horri. Arrautza egozia, atun lata bat irikitzen du, atuna eta tomate saltza bat egindakoa. Hori bai da ikasleen errezeta bat, Hori da. Hori bai, praktikoa eta merkea eta... Eta mesedez ikasleentzako hemen zenbat etxe ikasleenak ezagutu ditunik, hartu eta espagetiak zintzile euskatel bat eiatuan. Bai. Pasta egozita daben jakiteko, ez tala bota behar gorantza pareta kontra eta itxatzitzak eraten bada inda dago. Ez.
Estilo hori ja ez da eramaiten. Eta nik hori ikusita daukat, benetan, etxe batean, holan, zintzilikariak. Zupetza du, norbaiti alokatzen diozola etxea, eta jutaz udan, han ikusten duzulako gotele berezi bat etxean. Zukaldean batez ere. Bueno, nik izan dute, goien ez paretara bota, Serio? Bueno, teoria hori frogatzeko, haizu, zuek ez duzuin edo? Eta geratzen da? Bueno, itxatxita baldin bada, bueno, hor, baldineta da beti, baldineta. Asko egosten baduzu, itxatzingo da, baina puntua hori da. Ez da hori. Azken finen, esatez du, bida, erori inda, zergatik, ingabe da, edo, eltzea dauket paretatik gertu eta lurrune da. Eta gero pareta segun zein dan, ez? Osa, baldoza fin horietako bada, igual koste ingo zaio gehiago. Piskat, gaur egun bada dolako baldoza, holan, honen antzeko, holan, piskat... Rugoso. Oida, relibiekin, horietan hobeto itxatziko, da? Mesedez, iozu ekazu, pakete guztietan jartzen du. Aldente, 7 minutu. Italia ez den beste Europako herrialde guztia, 9 minutu. Baina pertsonak behar do, noiz behinka, hola, pixkat, umea bezala izatea, gamberro puntxu hori zatik, ez, hartu eta bitu, umek, bitu itxasten den edo ez. Hola ikusiko duzu inda da hon. Bueno, eta ero ja, ez da gehiagi ez dut esan nahi, baina Italian beraiek esate dutena. Normalean, ostu ez da egin behar. Guke, gaina, nik galdetu nion, ez? Pasta ez da ostu behar. Egin behar dala aldala beti beruan hartu, eta bota saltzarekin eronazteko, ez? Eta saltzak inoiz ez dio gaiendu behar pastari. Izan behar da beti pasta txuria, eta ero gainean, behar dugun saltza botatzea. Hori izango zen egokiena. Eta nik esan nion, bale, eta pasta entzala bat egin nahi badut? Eta berak esan zen, pasta entzala bat egin nahi baduzu, minutu terdi, 2 minutu lehenago atera, eta utzi bere beroarekin bukatzen kanpuan. Bai, eta, nik etxean ala ere jarraitzen dut, pasta entzala egiteko eta hartu eta ostu egiten dut oraindik. Azkenean, italiar bateko baino jo jakin. Ez dakit, hoxe pentsatzen nahi nintzen. Makarroi edo pastan paketen jarriko do zenbat denbora, italiarrek eukiko du jakinduria, baina bueno, hemen guk bonsaien inguruan jakinduria daukena Loli da eta bertan dago gure zain. Arratsalde Loli. Kaixo, arratsaldeon Jaione. Ongi etorri. Eskerrik asko. Gaur bonsaiak izango hemen ditugu hizketagai. Hori da, bonsaiak ekarri ditugu gaur. Bueno, modan daude eta kontatuko dugu, bonsai. Modan daude oparitzeko edo norberak bere pazientzia lantzeko? Bueno, denetitakan badago, oparitzen dire, pazientzia lantzeko, bueno, bai, denetikan badago, baina egila da bere denbora behar du, lasai hartu behar dire, zertik bonsaiak lana ematen du, egila da. Lana zertan zehazki, arreta behar du, moztu behar da, ura zertan behar du? Bai, denetan, alde batetik, ura gureztatu behar da, egun bat bai batez, orduan egila da gure bizimoduekin askotan pasa egiten zaigu hori, eta, bueno, bonsaiak ondartzen dire, begira ze lur gutxi dakan. Orduan lur hori bere alaxe lehortzen da, eta, bueno, gureztatu behar dire hori. 2 egunetikan behin ureztatu behar da. Gero egila da, bere formak mantendu behar dire, moztu behar dire, eta bueno. Eta adibidez, 2 egunetik behin ureztatze hori saiestuko bagenu, ez dago beste konponbiderik, irtenbiderik, edo? Bai, bueno, sufritzen du landariak asko. Egila da gaur den egunean merkatuan badago, hau, akadama izena du, eta bueno, akadama hori da, harri bat edo urzuk landaria ureztatzen duzunean hasi egiten da, eta bueno, denbora pixkat gehiago mantentzen du, eta bueno. Esponja edo belaki bat balitz bezala? Hori da. Eta honek hidratazioa mantentzen dio? Hori da. Igual 2 egunetikan ez, 3 egunetikan behin ureztatu behar duzu, baina bueno, pikin bat laguntzen du beti. Eta elikadura aldetik eman bertzaio alako fertilizanterik? Bai, bonsaiak ere, bueno, ikusten dugu, bere lurra badu, bere ongarriak baditu. Egila da, momentu hontan bonsaia mundu bat da, bere herramienta motak ditu, guraiziak beriak ditu, bueno, bai.
denetik hau badaka. bizi estilo bat izan liteke eta honen inguruko milaka liburu aurkituko ditugu merkatuan ilustratzeko eta bar, baina, askotan izaten da zuzenera jotzea, ez? Azkarrago eta hobe. Zuek adibidez, zuenean ematen dituzue aholkuak, bonsaiak. Bai, hori dudarik gabe. Aholkuak bai, baina niri gustatzen zait gure bezeroeri edo lehenengo galdetzea denbora badutzu. Bai, ez gehiegi. Orduan segun. Beti bezala Lolin, olako irakaskuntza magistrala ongi etorria da. Txorienen eta gure etxe guztietan. Errezeta, nola doa? Bai, hor kanpoan geunden bitartean tomatea gozo-gozo murrizten joan da eta esandako ziropa edo gozagarria botako diogu eta beste minutu batzu gehiago utziko diogu hor bertan esan dezakegu zapore guztik edo biltzen. Gatza pixka gehiago botako diogu. Tomateak, gure etxean beti botatzen zaio, gozagarri bat, berdin da. Siropa, azukrea, ze behar izaten da. Azkenen tomatea beraz azidoa da, eta kipulak eta zenarioak eta laguntzen diote azido puntu hori jaisten, baina beti behar izaten du pixat. Hauek egosi 6 minutu. Eskaz, mesedez, eta jarraian, behin egosita donen, ingo ditu iragazi. Hemen olioa berotzen daukegu zartagin, eta tipulatxa xe moztuta. Zigor, lanak aurreatzen haituzea, ez da? Zer? Tipulatxa mozten. Bai, eskerrik asko. Eskatu diazuna. Gaizki dago, ero tamaina txikiagoan, ongi. Bi komi tamaina esan diazu. Pasta ez dugu esan bitu, esan dole merkea dela, baina, garai batetan, jauntxoen janaria zan pasta, eta, politikoek botuak erosten zituzten pastarekin. Egitan? Egintan. Soborno? Soborno, ez. Negociaciones. Vale. Zaten dana. Ongi. Haizu, eskaintza bat, eta jun bisitan gaur egun gozokik emate dituzte, nahiago, nuen karameluak emango, gozoki beharren pasta emango balukete. Ez? Ez dakit. Garai baten egia esan hor kotxekin eta biltzen ziren karameloak eta botatzen eta... Ez dut imaginatzen makarri paketek botatzen egia esan. Ez txarra izango. Ez dute asko pisatzen, makarri pakete batek jaione... Kilo erdi? Kilo erdi. Berreta marrekin ja. Gaina hor beste galdera bat asko galdetzen dutena. Zen bada razioa pastan aero jakiteko gutxi gora bera? Gutxi gora, 80 gramokin, platerkada erba daukazu. 100ekin, kriston platerkada. Eta, behitu, ez dakau, hemen. Bai. Berez nik hau ez dakit, Olako gailuak saltzen dituzte zulo batekin, eta esaten dute, horka bitzen dien espagetiak, omen direla razio bat. Hemengoan, zuk, pentsatu, aldez, Bilbao zure etxea etortzen da baskaltzea, eta zuk hemen sartzituzu espagetia du, eta emate diozu. Nik enuke lasai loen, igual janitzen zaitu gero galia. Ez dakit, uste praktiko godela pakete iriki atera, eta gero bada, eta gero horro itxure bat edo bada, ez? Bere horretan horrela utzi heltzean, gure irakiten da honen, askatu eta espagetiak itxeie zabaldu. Edo beste etxe askotan itxeie erditik moztu. Hori italiar bat zaitu, hori da sakrilegio. Egitan. Eta espagetiak labanakin moztea, hori da, uste dut, fusilatu inal zaituzte, lekusten bazaituzte hori egin. Hori inoiz ez dala inberda, nik esan, eta umeari nola ematen dio. Erakutzi behar diozu, sardaiska txiki batekin nola bueltak eta. Hoxe, normalean espagetia jaten etxian bakizu nola bukatzen duten umeak, ez? Hortako fideoak prestatu zigor. Fideoa on bat, ero fideoa bat, tomatea eta gaztarekin. Azkenean pastak ez, zaporea, ia dana gantzekoa da, espadiezolako zaporetako pasta bat egiten behintzat, gantzekoa da. Bueno, tximaz, hemen. Errezeta. Gure tipulatxa erdi gorritu da edo nahiko potxatu da eta momentu hontan aragia gehituko diogu. Sua gehitu bustera kasu hontan eta aldiketa azkarren gorritzen hasteko eta ur hori ere askatzen hasteko. Zeren eta aragik izaten do, ur bat edo ure askatzeula, Beti batatzen do, denek. Eta hortarako zer den ona gatza gitzea, horrek launtzen dio. Beti. Askatzen. Beti. Beraz, hor apur bat
eta esan dako, gain ziazerbak mozten joango ga, hau iten den bitarten. Errezeta honetan Jaionek ikusten da, pastaren aukera anistasuna, ez? Errezeta berdina zenbat gauzakin batuko dugun, eta denekin ondo geratzen da. Bai. Berdin da zerekin, prestatu. Ez duten hau handiken ikusi da, errezeta gozo bat pastakin inda. Utsi pentsatzen. Gozoan. Bai, zu hemen kroketa gozoak inda, zaude, gogoratzen iaz, txokolate kroketa gozoak inda. Pasta gozoan existitzen da, bueno, Alex, bota, existitzen alda. Hor, bai egin zuen, eta komentatu nuen... Makchiz, hori, bai, gozoa zan, egia esan, bai, Makchiz zautzen ez duzuen antzako da, estatu batu, Nueva Yorken egiten den errezeta bat, direla, makarroiak, gazta pila batekin, eta esne kondentsatu batekin. Ai, bala. Txorien egin gendun, eta nik ikusten nuen, errezeta ikusi nuen, eta horren beste gazta jartzen zuen, esan nuela, keba, ezin da izan hori, horren beste gazta, exageratu azat. Eta botanion, hor jartzen zuenan, erdia, Karo, dena bota behar zitzaion. Ze bestela geratzen zen, harria bosgarrenak egin gendun, da esan gendun, txarra eziok. Ezberdina, eta bufa. Niri bintzat ezitzaidan, nik hor baduka ranking bat txorieneko ez gustoko errezeten artean, da hori dago nik uste dut lehena. Makarroia gazta eta esne kondentsatu batekin. Batzakit, emaitza arraroa, ez? Txiste txar bat ematen zuen horre, Jaione. Txiste txar bat, azkenean. Bueno, txiste txarra izan diteke hemen, gaur prestatzen nahi gan, kontxiglioni edo kontxigliate edo kontxiegli hauekin indezakegu bat. Gogoratzen, kontxi. Bueno, aurreat indet, spoilerra indet. Hori txiskola. Nola esaten da zure maztea ondartzan dago? Bota. Kontxi kontxan. Olako txisteak gote ziren txiskolan. Txiskola, bueno, igual, ez da giliernik ez du jakingo, baina laro eta hamarkadan Kika Monarrizek aurkeztutako saioa izan zen, non txisteak eta biltzen ziren botatzen. Eta, bueno, parreatu botaten, da hor gehatu dira, batzuk. Parreak bakarrik. Hor, billo, badago, nola esaten da, amuna marisko desintoxikazio batez hilda arabieraz. Amonak handatxun du, tumba, hunda. Txarra. Txaga. Eta, bueno, horrelako txiste pila botazien. Eta Kike Amonarril, txiste kontutan da lehena gotiz, etorre. Bueno, hau, Jaione, esan dakoa. Ingo duguna da, esan duguna, ez du ostuko, baina lehenago gelditu dugunez, utziko du hemen, bere hortan. Txak. Epeltzen, oliba olio txorrota, bai mesedez. Hori bai eskatuko ditu, Jaione. Botako jo pixkat, ez itxasteko, Hau komeni da beti pasta egiten duzunean, oliba pixkat, gero ez itxasteko. Eta Kika Monarrizek, nik hemen, bere garaen, nik txisteka misteka, kaseta. Bat eta bi, atara zuten, hori nik izan nuen kotxian. Eta hor juten ginen txiste berdinak, entzuten kotxian, buelta ematen. Baina, bueno, hori baino lehenago hasi-zan, Kika Monarrizek horra argian idazten zuen, bazeukan titiriteroak behitutako lan atal bat, eta eritziak, eta egun batean horre egon zan, egun batean zer idatziko jakinez, da gabeko 11etan alako batean hartu, eta 2 txiste sartu zituen, eta urte guztian izan ez zuen, erantzuna izan zuen, Kike, ze honak atxoko txistea? Eta hortik aurrera erabaki zuen, txiste munduan ibiltzen da bituz zenbat urte, eta hor beti, eta oraindik gaur egun jarraitzen du, txisteak eta idazten, eta... Txiskolakoa behintzat apartekoak ziren, eta gaina txiskolak lortuzuna zen herrin arteko umore hori, lehiaketa ez baino, izatea, ez dakit nola esan norgeiago karetzen, baino sortzea pike esan hori, Pike esano. Pike esano, izatu zen, eta herritarrak... Euskalki ezberdinak entzuten ziren, eta... Bera, luze jo gabe, hor badauzkezo txiste motz batzuk, atzekalden, ez dakit, Loli ere zain daukegu, bigarren bideorako, igual... Gero botan bai, txiste saio ingo du? Hori da, lehenengo Loliren ekarpena, eta jarraian txiste saioa.
Loli, honetarako zuhaitza bereziak behar dira, adibidez, nik lizarrakin indezaket bontsai bat, edo limoi ondo batekin, edo... Bai, hombre, limoi ondoakin zaila, baina egitea badago lizarrakin, baitare egila da lizarra kanpoko landare bat dela, orduan egin beharko duzu, baina beti kanpoan mantenduz, etxe barruan ikuste itxoko dela lizarra. Orduan, badaude, egila da bonsaiak badaude, batzuk etxe barrenerako, eta adibidez hau pinu edo, bueno, juniperus izena du hau kanpoko zuhaitz bada, orduan hau kanpoan goxo egiten da. Eta hau, jaione, azalea bata. Orduan azale hau ere kanpoan egun erdiko eguzki batekin erditzaletan goxo egiten da baitare. Orduan egia da, segun ze landare aukeratzen dugun, bueno, tokia bilatu behar ditxian. Barruan edo kanpoan egingo dugun. Barrun agian txikigoak bai, baina adibidez kanpoan egingo ditugun bonsai hauek baimentzen dute metro erdikoak izatea edo? Bai. Bada hor neurri toperik esan genezake bonsaiak egiteko? Toperikan ere ez, baina, bueno, tamaina politia hor da, metro erdi bat, hori da tamain polit bat, zertik azkenian bonsaiare polita izateko behar du altura bat, baina baita ere zabaltasun bat. Orduan hori azkenian urtiak eta urtiak direlanean, Eta forma emateko kimatu besterik ez da, edo zoze behar da eusteko? Bai, bueno, forma emateko alde batetik, sustraiak moztu behar ditugu. Bonsai bat ateratzen da, tarta bat izala, oso atera, ez dakit aterako den hau, hau igual ez aterako jaioni. Vale. Orduan, moztu egingo dugu pixka bat, eta gero lurra berritu, berriro sartu, eta gero, segun eta ze forma nahi diogun eman landariari, bueno, alambre txiki bat sartu, eta pixka bat, hori, behartu behar da zuk nahi duzun alde hortara. Orduan, bueno, lehen esan duguna, denbora. Denbora, artelana, eta bueno, batzuentzako izan liteke sufrimentua, ez? Bueno, denetatik badago egia esan, denetatik badago, pazientzia dakan jendiak disfrutatzen du pila bat. Niretzat ez, Orduan disfrutatzea. Bueno, Maria Ezkurrena, zu hor kanpoan hitz egiten izela, aurreratu izut, salda bota diotoni. Bikain? Eta on ja jarritze besterik ez dugu, ez? Hori da, esne gaina gaitu. Hori bai, Jaion eta Bio rekalkulatzen ibili gara, eta sukaldaritza hori bada ere, improvisazio puntu bat, eta erabaki dugu, bueno, gero haue betetzeko agian birrindu inbarko ditugula. Iten dugunean hain bota ez negaina eta ez, Jaione? Bai. Eta ero maukarekin, ze bestela bihar arte golemin gauza. Gauza da mokadutxoa izan behar dula albada, eta ez ditula lortu nahi genitun onako beste kontxiglioni haundi horiek. Orduan, bueno, imarko da alden bezala. Bai, eta gero platerean pasta errezeta bat izango esan moduan, ez? Osa, sardezkakin da lanakin, eta, bueno, nik uste dut, agian italiarrak ikusten badute programa hau, kopiatuko diutela, eta esango dute, horri listorra botatzen badiogu, goxoa hongo da, listor bazan. Hemen natural laniteak hori daukar, listorrak izaten ditxigula, txorienen noizean behin. Bueno, minututxo bat, emango diogu. Eta gero, bota behar dizkiozu? Onako gaztanbera eta mozzarella. Bitartean, irratia jarriko dut? Txistek, mesedez. Txisten, aspaldin gaina txiste kontatu gabe gaudeme. Bueno, a ber, Jaione, zein da Euskal Herriko herririk merkeena? Badakit. Bota. Andoain. Oso ondo, Amar Pustarri. Nola esaten da Andaluzieraz gobernu paktua? Wow, harrapatu nazaztakit. Azeituna. Buaa! Amar Pustarrekin jarraitzen dugu. Hirugarren da. Eta azken putz. Zer? Andaluzieraz. Ai, Makalena! Buah, txabal! Ni badakit bat, ez da hor baino, bueno. Beste, hau ja, zein da txakurren bandera? Txakurrina. Eta edaria, txakurren edaria? Txakurrina. Nola esaten da makillatu euskeraz? Makillatu? Ez. Harry Potter. Hori hona da, nik hori honekien, beste. Bi erosten bai dituzu, hirugarrena doan. Emaidazu hirugarrena, hori ez dut harrapatzen. Non dau? Hemen.
bi erosten badituzu, hirugarrena doan. Ba, hirugarrena emateko doain zuzenen, bi erosi gabe, zigor. Baina ez da txistea. Ez, oida, listillon bat. Kri, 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 kri. Zer egiten du bik boligrafoak lehiotik erortzean? Aerobik. Eta zein da Da Vinciren kuadrorik ezagunena? Hori bakizu zein da kuadrorik ezagunena? Mona Lisa. Eta euskaraz? Lisa Tximua. Buah, ja. Karo! Jaione honetatik meme bat atako dut. Nik uste txiskola berriz sortzen bada edo iten baldin bada guri behintzat ez diguela deituko. Ez dut deituko, baina egia da jendea buruai ematen dio, eta bitu, memeak aipatu ditu dela Jaione, memeekin hori ikusgarria da gaur egun, WhatsAppan eta sare sozialen mundu honetan, zerbait gertatzen da edozein tontakeri, eta ze askar memeak agertzen dira. Bapatean WhatsAppa jasotzen duzu ez? Ez dakit. Hemen hartu eta gertatu zen hori hartuan sopa eta lertu zala da hori. Hori gertatu eta minutu gutxitara ja WhatsAppean egan aztetan dira, ez dakit jartzen dute palmako sumendia eta harto sopa bat ateratzen horregan. Bum! Bueno, esate bat. Baina holakoan nola, ze askar atatzen da jendia. Nahi triste nahi duritze zatena gaur egun da, indignazioan edo bat, aintzat hartu barren gauzek memeta gehiago bideratzen dela. Piskat izan litzeke. Horbe, batzutan errespetu falta bat, eta kontuz, hain askar gainalako zerbait, eta edozinek bialdu iten duela hori. Baina edozein, egizan datu kezkagarri edozein olako berri, benetan, lazgarri bat pasatzen da, eta lehenagotik meme bat sortzen da, kalean, horren kontra gaudela azaltzea baino. Nahi hori ditzen zait, gaur egungo gizarten da hon, gauzik kezkagarrina. Eta Julio Iglesias esango lukeen bezala, eta badakizu. Hor badao meme hori ez, saldiaz azaltzen dela Julio Iglesias bezala eta esaten do? Zu nere semea zara, eta badakizu. Zu ez, Iñaki, balaro eta marrega zu ez. Zu seguru ez ez. Meme badao, Hor kanpoko pontzai horiek izango dira nio zemek, eta hor genetikak ez du parkatzen. Bueno, Saltza birrintzen, hau ingo deuna oain momentu ontan da, iragazitik pasa eta findu. Eta hau ere robotean ingo deuna da, birrindu, ore bat itxeko eta jarraian sartuko du olako gozogintzako mauka baten. Beraz, utzi guzue hause bukatzen eta jarraian gea, betetzen eta jartzen, kolokatzen, txen metoda. Bueno, zuentzako segundu batzuk izan die, baina hemen minutu batzuk joan die, eta gure lantaldeak bakoitzak bere txistea ekarri do, eta egi esan zein baino zein, ezakiz esan, onagoak o txarragoak. Onak, beti onak. Gure lantaldea hortan ere onak. Bueno, Zin gustatu zoizu gire? Neri, onako hau, paiazoana, baina bueno, hemen. Ezin da kontatu, sentitzet. Ordungatik ezin da kontatu. Gaueko ordu batetan ikusi programa eta orduan kontatuko deu. Eskatu. Txorien egoitzeko ordu batetan bigarren... Emailera, idatzi. Zein da txistea eta guk bialduko izugu txistea zuen emailera. Txorienea bildua itv.eus. Bueno, hemen, errezetakin jarraitzeko. Hau, itxura hartzen doa. Esan bezala, begira, indeu honako orea, zigorrek induna da, eta hemen sartu deu, gero errexago izateko betetzeko. Tomate goea jarrita. Eta guain, hau betetzen astea besterik ez da izango. Eta benga. Eki jogun. Eta hau probatu dugu. Eta honekin kaneloi batzuk, lasaina bat Jaione, edo zer. Oso osua. Oso. Eta bonsaiak lana izango do, eta honek ere baina. Gero emaitza, pazientziak ematen duen fruitue benetan gozoa da. Beraz, ideia hau da. Esan deun bezala. Zengo, geruza fin bat, Jaione, bakarri peian, ero gainean bat montatuko izkiogu, ero nola ikusten da? Bat. Bategarrikoa, ikusten nahikoa dela, gaina politxe hori da, ez? Gero ikustea denako ritxatxita edo... Eta gero, karo, gazta eta albaka, ez? Hori da. Esan dakoa, inguratzen joango ga eta gero dena betetzen.
meme oso ona da, txirrindularitza jarretzen zuzu jaiona. Ba, askorik ez. Bueno, hor, egon zan, nola zan, From, txirrindularia turra irazi du 4 bostaldiz. Eta honi, etapa batean, horiz doala, puskatu zitzaion bizikleta, ez? Arazoa izan zuen, eta normalen txirrindulariak atzetik eramate dute kotxe bat, beste ordezko bizikleta hori badakit. Hori bai. Bueno, karo, larritu egin zan, kotxea zetorrenez, eta korrika jarri zan eiten. Bai. Korrika goraka. Zeituen ateazien memeak. Bat agertzen zan From, horiz jantzita, bera horra agertu zan moduan, korrikako testigu eramaten. Beste bat San Ferminetan. Atzean zezena da euskala eta From korrika. Gero beste bat, eta nori, eta izan zen, minutu gutxira, hori gertatu, eta minutu gutxira, ja jendeari buruak eman zion, eta olako zerbait ateatzeko. Eta denbora, zue, ez alda hobe, bonsai bat ite donako errezeta bitia. Ez dakit hori, nola da, honen modan daudera, ebil memeak, hori zer da, izuak izu? Zeo zer, bai, hori azken finen honako pelikuletako pertsonaiak edo marrazkitako pertsonaiak, originalak, itea hauen bertsio kontrakoa edo alterregoa esan liteken. Gaiztoa? Kasu honetan, zu, bai, gaiztoa edo bat gaiztoa dena, horrena izango litzeken. Eta hau da sare sozialetan noen bolo-bolo da bilena. Baina, bueno, nik uste olako gauzek ere iraungitze data oso azkarra daukela, sortzen dien bezala xein joaten diela, orduan. Bueno, ez dakit, hau agian, guain dela aste batzuk edo horre ongotzen, baina... Bueno, desagertu zan, nola, zan WhatsAppeko beltza ere, lehen toki guztietan agertzen zan tipu hori. Bai, hori egu berritan beti torzea bueltatzea. Izaten da, oletzero datore, surprise. Azken hau izan da, ez? Gasolinan kontuetan nola garestitu dan, eta basan hori bialdu zuten, lasai, gasolindegi batzuk kontra jarri die, horren kontra jarri die, eta saldu behar dute, merkeago hori horren kontra egiteko, ez? 60 eta piku sentimotan da. Eta nahi oso jakin, ze gasolindegi jarri nioen, ze zerrenda dan, gasolindegin zerrenda kligatu hemen, da baguzi llegartzen zen, ez? Bestea mangeraken. Gasolindegikoa mangeraken. Klasiko handi bat, aspaldi etzala agertzen, Zuzuk esan duzu, ez? Iraungite data daukate, eta horrena egizan nahiko astuna zan batzu da. Astunatik pasa iten hori da, baina, bueno. Esan dakoa, bai. Lan hau ez da astuna, lan hau emaitza gero zein izango den irudikatuta bakarrik, egi esan, harina da. Bueno, esan dako, gaina 2 eskutara edo 4 eskutara barkatu, kasu honetan, azkarrago joango da. Eta zuentzat, oendik eta azkarrago, itxoin segundu bat, eta hemen geha, hau dena beteta. Bueno, uste baino lehenago, Di da. Bai, binarden esan lana banatuta azkarriten da. Bai. Tani bazpa gehiago jarretzen da, Hori da, pintxo modun hemen dastatu denik bada, Nola da pintxo modun? Oinarrian koiarak, hau, momentu benin alda, Hau, zuen herrian, pintxo lehiak eta pintxopotea baldin badao, tamaina handixagoan, baina tomatea jarri azpian, txak, eta gazta prisna bat, eta hau izango zen, berdina baina pintxoan. Mokadutxoa, ostegunetako. Bueno, hau labera doa. Bota deuna da gazta parmesanoa, edo bestela zuek nahi duzuena, bota aldiozu, etxeko lako gazta bat, lehen krimen edo kriminala izaten zen. Baina ez. Ardi gazta bat gehitzea. Bota. Hori da, gaur egun hori gourmet da. Orduan, nahi duzuen gazta bat birrinduta eta jarraian albaka edo lehorra edo freskoa. Gomendagarrina freskoa da, baina bueno, gaur lehorra erabiliko du. Labeko erretuilu baten jarri, eta labea daukegu 200 gradutan goitik eta behitik haize gaiukin. Eta hau dena gorritu arte bertan mantenduko du. Eta nik uste loliri bazkaltzera deitzeko ere hor da bil, bonsaiakin gora eta bera. Tematu zaigu txorienen bonsaiak izan behar ditula. Oso politia dira. Egia da oso politia dira. Bueno, bai, oso politia dira. Zaintza, gero hori. Zaintza. Gakoa omen da hori, norberak zer nolako bizitza daraman, zainketarako. Nik ura uste nuen gutxio hartzen zutela, baina bitu, behar da, botatzea, Dana neurrian, dana bezala. Hori da. Eta hemen, jak, basan dakoa. Itxin bestik ez dako. Ni jarretzen.
Nor nahi ditu kontxiegliak? Nik. Nik bai. Ta nor zerbitzatuko du? Zigorrek. Bakizu, nola da hori? Banatzen duena zati handienakin geratzen da, ez? Bueno, baina nik aldez aurretik eskatuko nizuke, nik 3 koilarakada nahi ditudala. Beraz? Hiru dira, bi. Bai, eskerrik asko. 3, baina tamaina ertaina, hundia, ondo betea, gutxi. XXL. Horrena. Hau da, 2.0. Hoxe bai, ez? Pasta prestatzeko beste modu bat. Bai, eta, bueno, eta lehen esan duela, betegarria beste hainbat gauzetan erabili aldana, eta... Bai. Eta bestela erraz aldera jotzeko, indaitekena da zigorrek proposatutakoa. Oinarrian tomatea, gero honako pasta bat eta gainean haragia, adibidez. Lasaina. Pinatu. Baina, Zeu bueno. saia. Bai, ze goxua. Gauze da honek amaieran bakarra daukela. Dena berdine, jateko era. Zein da? Ziztatu, ozkatuta jan. Hola, orden. Bueno, ja baki ustez, por ese. Claro, hauek labean egon bitartean, gure mini pintxo batzuk egiten ibili gara, eta... Ja, baina... Ze goxuak. Ona bai ez. Goxuak, bai. Bueno. Eta, bonsai tamainakoak. Gaurko jaiarekin. Bai. Bikain. Eta honekin, gaurkoa bukatzatu da. Gaurkoa bukatuko du, baina, bueno, horrek ez du esan nahi, datorren asten ere, hemen bueltan izango garela, beste hainbat eta hainbat errezetarekin batera. Gaurkoa zer izan den, kontxigliea beteak. Eta datorren astekoa, beteak. Hori da. Zue bilartean, asteburu ona pasa, eta astelenean. Bueltan, eskerrik asko Loli, Eskerrik asko Beste behin ere. Mila esker. Ondo izan, agur. Arroz,